Ordaindu nahi dituzu aseguruak eroso eta ezustekorik gabe? Laboral Kutxan aseguruak hilez-hil ordaindu ahal izango dituzu multiaseguru kontuarekin. Eta orain oso erraz egin dezakezu zure online bankatik. Azalduko dizugu nola, oso erraza da. Zure aseguru bakoitzaren ondoko 3 puntuetatik sartu ahal izango zara, edo multiaseguru kontuaren alboko sarbidetik. Aukeratu hilez-hil ordaindu nahi dituzun aseguruak. Alboko grafikoan aukeratu dituzun aseguruen zenbateko osoa ikusi ahal izango duzu. Ondoren, zure aseguruen laburpen bat ikusiko duzu, eta hileko kuotak ze kontutan ordaindu aukeratu ahal izango duzu. Multiaseguru kontuko kuotak atala zabaltzean, zehatz-mehatz ikusi ahal izango duzu, hilez-hil ordainduko duzuna. Prozesua amaitzeko, onartu 3 dokumentuak, sinatu eta listo. Multiaseguru kontuarekin, zure aseguruak hilez-hil ordaintzeko agindua online bankatik ematea oso erraza da. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.comen. Laboral Kutxa, bada beste modu bat.